Gaur, Amurrioko saioan, kriston analisia egingo dut. Errimak, doinuak, oinak, puntuak, puntuak eta puntua? Puntu morea. Txapelketa nagusia aurrera doa eta hementxe Amurrioko nere saioaren analisia, hausnarketa eta hortarako objektu desberdinak ekarri ditut. Bueno, hau da, Alaia Martinek, 18 urte initunean oparitu zian fularra. Hau da, Alaiak, lagun ezkutuan nei egitea tokatu zitzaionean, oparitu zian kuadroa. Kristala zakan, baina puskatu intzen, baina bitrina batean dakat orduan ez du hautsik. Hauek dira, kastellanoz ikasteko oparitu zizkian bi liburu. Hau da, Alaiak, urte betetze batutan oparitu zian kolonia, aspaldi, eta pena emateit bukatzia. Eta hau da, Alaiak, etxe zaldatu nintzen ean, Adornotako oparitu zian zorgina. Atzekoei maitasuna, besarkada more baten. Eta nik uste dut, honekin ez dudala ezer esan, baina era berean dena esan dudala. Zea, ja konfiantza pixkat badugu, eta finaleako sarrerak badaude niretzat edo zozketan parte hartu behar dut.